Kaixo, Lolo, zetan zabitz? Hemen, liburu bat irakurtzen. Eta zera izea izira irakurtzen ba? Kriston liburu interesgarri bat. Nola txunditzen nauzu? Nik ez dakit nola egiten desun. Herriko talde guztietan sartuta zaude. Danei laguntzeko prest. Eta hala ere, irakurtzeko eta ikasteko beti denbora ateratzen desu. Eta zurrita, kaskarina bazara ere, eta inoiz ezaren arren orduan idezten, sesamurra zaren. Zure hitzek beti uriten daute. Lolo, sentitzen dut, badakit beran dut horren naizela, baina arrazoi hona daukate, Nik bizkotxo bat egin nahi nizun. Laban sartu dudanean lagun bate deitu dit, eta bla, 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 bazkenean bizkotxoak kiskalita. Eta aura garbitu, beran dutu egin zait. Sentitzen dut. Berriz? Ja. Beti gertatzen zaizu. Olako gertara raro gertatzen zaizkizu. Gogoratzen, bezero kanpotarrak espresuki zure aurkezpena entzutera etorri zirenian. Zu ordea, flotak geratu ziren. Oindikan, ez dakit nola lortu zenuen, aeroportutik zekarren taxista lokalizatzea. Eta are gutxiago, konbentzitzea. Zu, prestatzen zinen bitartean, turne turistiko bat emateko. Zelako habilidadea dakazu, sortzen dituzu korapilotatik sano eta salbu ateratzeko. Izerdia botan eban egun hortan, eskerrak zuan zeuden. Bilera niri lurrean finkatzeko hangak eta niri laguntzeko. Ze nire gaitik izan balitz. Bueno, azkenian kriston aurkezpena egin zenun. Posek erten ziren, ez da? Bai, jende guztia benegaratu zenitun. Baina, egia esan, lana zeukintzen duen, Lan gehiena zeukintzen duen, nik aurkeztu bakarrik egin eban. Ez, kriston taldea egiten dugu. Bai, ez da? Bai. Ze ezberdina garen. Bai. Alare, Lolo, beti hain ilun joan gabe, noizian behin kolore pixkat ipineko bazenean zeure janskerari? Hombre, Rita, eta zu, noizean behin, bilera batera, jungo bazien bakarrik entzutera. Ze, ni? Beti bukatzen duzu bakarrikan hitz egiten, nazi eta bilera santolatu. Azkenian, jende guztiaren arreta benegaratzen duzu. Zure janskeragatik, zure ibilkeragatik. Bai, Bai. Nahi dezu zugan pixkat pentsatzia? Eta hausnarketa txiki bat egitea? Badakizu zer esaten dizudan? Zu eta zu zerala. Beti zugan pentsatzen. Ezin da zure burutik separatzen den jakin. Noizian behin taldean lan egiten ere ikasiko bazendun. Zure ideiak oso onak dira, badakigu. Baina beste nor batzuk ere bai noizian behin ideia onak eukitzen ditugu. Eta entzuten jakingo bazendu, jakingo zendun. Nahi duzu zugan pentsatzea? Bai, ireki ondo belarria mesedez. Badakizu zen pentsatzen dudan? Zuri, ideia eta hitz guztiak, burura bezain pronto, inongo filtrorik pasatu gabe, zuzenean ahotikan ateratzen zaizkizula. Pentsatu pitxin bat, mesedez. Bai, Bai, inoiz, zehozein aurretikan planifikatzen dezu. Horrela, segurazki, pasteltxo bat edo, lortuko duzu bukatzen. Beti, gauza berdina gertatzen zaizu. Ozagarain baten falta geratzen zera, azkenean ermairura jun, edo zein gauza bota eta ze txapuza. Bai! Bai!
Egia esan, Lolo, arrazoi pixkat badezu, Pixka desastre bat naiz nire bizitzarekin. Nik badakit agenda erabiltzen dana ez dutela apuntauko. Baina gauza garrantzitsuenak apuntatzen ikasiko banu, zenbat arazo aurreztuko nituzken. Lagunduko didazu, Lolo? Noski. Eta zurrita, noizean behin, planifikatuta gabeko zerbait egiten lagunduko didazu? Bueno, baina zuk nire bizitza antolatzen laguntzen bat didazu. Bai, noski. Ze desberdina garen. Horregatik maite zaitut.